Arratsaldeon dizuela jaun andreok, Eibarko astelena pilotalekutik. Dagoeneko partida hasia da, bat eta utz irabazten Oinatz Bengoetxea, Mikel Goñi erasoan, txapaganean da, eraman Oinatze Goñiren aukera, ireki eta tanta. Pana markagailuan, lehen biziko tantoa Mikelek bera galdua izan da, presaka eta beharri gabe aurrera egin du eta ezkerrairea bebetik ezker sotamanoko posturan. Txapa pera, orain berriz, bigarren tanto honetan. Ongi mugitu pilota, txokoan behartu du lendabizi. Leitzarra eta azken gori eramaterik ez du izan Oinatzek. Jose Antolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier, arratsaldeon, pelota zaldeo. Lendabiziko sakea Bengoetxeari egokitu zaio, beraz orain arteko biak berak ateratakoak izan dituk. Orain Mikelen pilotarekin sakearen jabe izango duk Oronoztarra. Eta jendetza hundia bildu dela gaur eguraldiak eztik pilotalekura etortzeko gonbiterik egiten. Bestela ere kompetentzia latzazagok, baina gaur betekada. Betekada, da ikus mile, bai. Beste hozin partidu gobena jarritare, zinen beste bilduko. Aldeatetik Mikelen lehenko partidu, aurreko partidu, esainen kontra jokatu zuna, partidu ikeragarri, jokatu zien dena ondo batean zitzaioan, eta gaurko partidu ikusmin ikeragarri sortu dik, gero gainean gaur jokatzen dik, goin mailako pelotari atera aurka, eta aurreneko tantoa indun horrekin, beso egitzaien eromena, frontoia era beteta zeok, Goñiren lehen biziko sakeari ongi erantzun dio. Bengoetxeak, Goñi, luze, luze, eutxi Oinatzek. Gero Zabalean jokaldi egin nahi izan du. Baztandarrak txapapera joan zaio, orain arte dena berak egin du. Bit tanto berak alduak, beste bat berak egina. Hogeita bost pilotaka da denera. Hor dejada ina izan dudik. Hor presak antzen zebilek. Da presak aibili barre bai, beburukin konfiantza gutxi xamar, partide luzatuzkeo. Eta okarre, horrek ekartzizki okerroik. Lehen gon egun borobili izan zin, nekatutare, dena ondo ateitza joan, jokalde gintzitunen, baino, egun guztik ez zitu, joala izaten. Eta favorito Bengoetxea, diru, doble natea, ben alde, Bengoetxean alde. Luz egia izan da sake hau. Esainen aurkako partidan auspoz oso justu ikusi zutela eta hainbat kazetarik idatzitakoarekin eta esandakoarekin etzen oso konforme Mikel. Arnas hartzeko modura ez omentzen nekearena, pultsazioak bere onera ekartzeko alegina baizi, galako kontuak esan ditu. Eta gaur erakutsi beharko du bere sasoi puntua eta bere iraupena. Hemen ezkerrez txokotik txokora bikan jodu hanketara, errekurso handiak ditu Oinatze, baina horrez du ezer egiterik izan. Egin dituen biak eherki egindakoak, beste bietan berriz ba presak egirekin aritzeagatik galdu ditik. Ba, ondo mugitzen ari de pelota, hor biharren tantortan, aurreneko tantone, ondo restatu eta ondo mugitu dik, baina beha presak antzen aurrak ahunteak eta ezker sotaman galdu dik, eta jo, biharren indituen tantota eta beha ondo mugitu dik, eta hor atzenen hor bita bateko Bengoetxeanen deja ina izan dudik, baina urdu arte pelota indarren eta oso ondo mugitu duz. Hor botea nahi bezala eginez eta gero ikuste espresa egin zuela pasa. Bi pankarta ageri dira, bata Ondarrutik ekarri dutena, Ondarru Goñiaz, eta bestea berriz Eroriz ikasten da, aupa Mikel, Ansoaingo lagunak.
Biek ere goñiren aldekoak. Ezkerrez indartxu Mikele. Seitik eutxi oso ongi oinatzek ere. Zokon luze, goñik txokor airez. Ezkerrez ireki, barruan, kampuan izan da. Kampuan izan dela adierazi dute. Epaileek, atzeko epailea izan da injustu. Erabaki hartu duena, aurrekoak ies egiten ere lanak izango zituen eta nik aurrekoaren eskurik ez dut goian ikusi, atzekoaren abai. Ederki iregitakoa izan da, baina oker txiki bat izan du nonbait, pilotaka da horrek. Ea, errepikapena ikusteko modurik dugun. Hau ez da irudirik aproposena, baina kampoan dela ematen du. Hala ematen dut, bai, arrastor gainen izan dek. Epaileak ustu usten digo, baina bai, arrastoaren gainean izan da. Eta atzeko epaileak berak adierazi du, esan dizu egun moduan. Huts, Bengoetxe aurretik, bana bi eta bat. Bengoetxearen zat, bina, iru eta bi, berriz ere leitzarra aurretik. Final zortzirenetan, oinatz bera da, pilotaririk gazteena, sake, maltzurra, zitala atera du orain honetan. Lehenbiziko aldiz, bitanturen aldea. Eraman Mikelek. Bengoetxea. Eraman. Oinatzen jokaldi eginez, txokora Mikelek, jaso oinatzek. Ederra. Eskortu alatza. Ederra, menordea, Bengoetxea. Berriz ere txokora, ez da, eta unaita eginez izan. Ba, hendu guzti bai ez, Hendu guzti intentzio ikula. Ezkerra irez eta txokora jo duenetan, eta osongi moldatu da. Ezkenen gonek zalantzatxoren bat utzi dit. Hau bikaina izan da hori bai, nahitakoa dudarik gabe eta hau ere baliteke. Baliteke. Ni guste bai ez, Tanto ederra egin du, baina botileroak kargo hartu dio. Bi besoak zabal-zabal eginik, Miguel Irigoyenek ikusi du, gustatu etzaion gauzaren bat. Eta hor dihardu. Herrietan, lehenbiziko partidan final 16-renetan Pello Martínez Deula eta izan zuen botiliaro Mikelek. Irigoien lesakarrak egun hartan etortzerik ez zuelako, baina berriz ere hemen da. Oronoztarraren ohiko botileroa. Eraman ongi oinatzek. Laburregi eta erdira. Arroa, baina Mikele txapapera. Bost eta iru. Deja da oso kaskarra izan da oinatzena, ez du engainatu, arroa. Aprobetsatzeko pilota zuen Mikelek, baina pelota gure jartzeko garaien landarrantzen ibiliek hor denbora izan dipa. Baina pixka gorputzea esartu zaiok eta errez galdu gazi nintzak gau. Lehengon partidu zin nintzen pelotik galdu eta gauzo honak indizki, gauziko gobena behar indizki gaurre. Eta pelota da ematen da ondo mugitzen aide, baina errez galtzen. Ei, dena berak egin du. Deitu 8-6, 5 bat, 7-9, 9-ra
edo bidali mezua 7711-ara gure lehiagetan parte hartu nahi baldin baduzue. 400 euro dauzkagu asmatzaileen artean zozkatzeko. Txokora Bengoetxea, Geraman Mikelek nahiko egin du. Txokoan berriz ere ezin ordea Mikele. 6-3 etenaldia eskatu nahi duela uste dut. Baztandarrak alaxe da, etenaldia eskatu du, esertzera doa. Oinatzek ez dakit esertzeko asmorik baote duen. Iragarkietara goaz. Eibarko astelena pilotalekuan, Bengoetxea 6-ak 6, Mikel Goñik 3. Bana eta Bina joan dira. Gune honetan, 3 tanto zaurretik da. Gaztea, Leitzarra. Gure lehiaketan parte hartu nahi duzuena, gogoratu zenbakiak. Deitu 8-06, 5-1-7-9-9-ra. Bidali bestela mezua 7-7-11-ra. Kontutan hartu, gorriz Mikel Goñik diarduela. Urdinez Bengoetxea 6-ak asmatzaile on artean zotze eingo dugu. Eta zortea erabakiko du norentzat izango diren 400 euro. Atera du Bengoetxeak. Eskerra bikaina. Motzen nahita sartzen di pixkeat, oain erdi deja da indik Bengoetxeak. Eta hor pelota, hor motzen zehatuan entzain ez dakila zebilek. Oain jokaldi zaile, ne izan du di bihipa eta, estilo zaharreko bihipa eta, eta kanpora juntzaio, oain tanto bikaino jokatu di baino. Asko galtzen haidek. Bost baditu galduak, pentsa. Eginak 3, Bengoetxeak berriz 2. Baina gehiago egin beharrik ez du izan. Aurkariak bost galdu ditu eta Bengoetxeak berriz galdurik ez du bat ere. Zaten luzea indarrautiri gabea. Sartzerako joa alizan du Bengoetxeak, baina txapapera joan zaio. Eta berriz ere herrietan ari zaio Irigoien, eh? Ez tanto bugatuta gure santzio, gustan ez errezadan lauta horri, orduan besoa zabalduta hori esaten ari zitzaioan, horrela luze hor buruari heldu dio guenik horixe egin behar diat esan ez, bueno idudien ez bidea aurkitu dute. Eroriz ikasten da, aupa Mikel, Antsoaingo lagunak. Eta gero, Nafarroa oinez gaur ospatzen ari diren festa handiaren logotipoa ere bai. Ea gaur garaipenerako giltza nork aurkitzen duen. Ondarru ere goniaz dauela erakusten du pankarta horrek. Mugitzen du motel honek jendea. Mikel Goñi. Botea un behar bezala eragiten ari. Luze Bengoetxeak. Zer resta Oñaz. Oso, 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 oso,
eta Bengoetxea ez teke ze handik aparteko partidu diken ahi baino eustea eusteko zea defensane pelota zailek eta eraman dizkit baino gio hortaz eziak arriskatzea baino zertago arriskatu eutxi eta luze luze jokatu eta aldi mein motzen hor dejada bota ez dik asmoatu dejatan ez tekun arriskatzea nik uste da pelota nahitzea nahi tanto abukatzeko arrisko ondiri gartu beharrik daukanik ez dirudi Mikelek bera galtzen du eta asko orain arte atera duen taktikarekin presaka dabil oso presaka luzegia eta Mikel Goñi sakatzaile handia da abiadura handia ematen dio pilotari baina sakea itxura zateratzeko lenda bizi behintzat botea behar bezala eragin behar zaio eta gaur alde egiten dio pilotak aurrera gioaten zaio gehienetan eta horrela ez dago behar bezala aprobetsatzerik arma hundi hori atera dago inatzen Jaso Mikele gorengoa erresko haulagoa izan da beharki bederatzi eta lau badoa Bengoetxea badoa hemen Zabala zaintzera abiatu da Mikel biziko urratsa ara eman du Zabalera eta Bengoetxean txokoan ederki luze luze baina oraingoan barruan ongi eraman du Mikelek Bengoetxea luze bote zorain Mikel horma bikoa jaso Mikelek txokora eta tanto amarreta lau arriskutsua da horroñaz Mikelek ireki egina izan du baina oinaz hor eskuin sotamonako postura horretan sartzen denean benetan da arriskutsua txokoan luze moztu dezake hor efektu du normabikoa egin ere bai eta hor pilota zaila eramandu Mikelek baina gero Bengoetxeak erki bukatu du tantoa eunda iru pilotaka da amarreta lau aurretik da Bengoetxea iragarkiak amarreta lau Bengoetxea aurretik Eibarko astelenan seitanturen aldea gero eta zulo handiagoa Jota berria Bengoetxeak atera duena egin apustu jaun andregok aldea hundi xamarra dago baina lan erdietara ez dira oraindik iritsi eta hor duzu eukera apustu egin eta agian lare un euro irabazteko ere ezker horman sartzerako eraman du Mikelek txokora Bengoetxeak baztertu eraman Mikelek ezkerra irez berriz ere txokora ederki jaso Mikelek Arro. Aurrera egin du Oñatze, Gormabiko arroa. Goñi garrapatu eta deja da, Oñatze txoko. Amaika eta lau. Eta Mikel Goñi aldageletara joan da. Baimenik eskatu gabe. Eta ara xedoa. Hirugarren epailea ere Rekalde jauna ere eta oinatz erraz ikusten dut
Baina hondi gainea uste taktika ona la oinatzena. Arrisko hondi gartu gabe, pelote hone utzi, lekatu hasi eta gero aldi main pelota ona hartzen unen hor motzen jokatzendik eta gero ia salduta gaitzen den Mikel Goñi eta ez zaude ez da luzimendu hondiko partidu beantza baina ez zaude gainea arrisku gartu harrik. Nik uste taktikoki oso ondo jokatzen ari dela. Eta Mikel Goñi gainea oso gaizki ikusten de fisikoki, eh. Oendi, egun da masi pelotak gara ditu, betzen, osatik partu gogorra izaten nahi danik. Eta tanto askotan oso presaka jokatuik. Presaka jokatuik horreatik, eh? Bebu urukin, konfiantzik ez daukelako, ez du lako ikusten partu luzea jokatzeko. Amaika eta lau, lan erdietan, alde eundia, zazpitanturen aldea, eunda amasei pilotaka da. Ez da beste munduko kopurua, ez? 24 minutu tardira doa partida. Jokoan 5 minutu tardi besterik ez daramate. Eta aste honetan ba pilotak hautatzera etorri zirenean, ostegunean ba kazetariek hortaz desente galdetu zioten bere prestaketari buruz. Bere dietari buruz, bere burua nola ikusten zuen. Eta hori xe esaten aritu zen, ba, esainen aurkako partidan ez zitzaiola auspoa hainbeste berotu, arnasa hartzeko modura, ba, bihotz taupadak mantsotzeko, bere onera ekartzeko bakarri zirela. Eta fisikoki gaizki ibili zela esan zutenek ba pilotari buruz ezer ez dakitela ere esatera iritsi zen eta bere gaur egungo auspoaz eta prestaketaz eta momentu fisikoaz pozik dagoela adierazi zuen. Baina gero hori erakutsi egin behar izaten da. Eta gaur denok ikusten ari gara ezinean dabilela. Berez pilota nola mugitzen duen ikusita, batez ere ezker horrekin zer nolako erraztasuna duen ikusita, eluke hainbesteko presarik izan beharrik. Auspoarekin, iraupenarekin kezkarik eta ezinik ezpalu. Eta guk ere, ba, ikusten duguna, esan behar, ez pilotariak entzun nahi duena. Ba, etenaldi luzea doa hau, berez, 10 minutuko etenaldia dagokie gehienez. Aurrez beste bi hartuak bazituen Mikelek, hau hirugarrena eta pentsa oraindik zenbat falta den. 8-0-6, 5-1-7-9, 1-9, horixe da gaur apustu egiteko. Gaur eta gure ohiko telefonoa ere horixe da. Erabildezake zuen, deitzeko erabildezake zuen telefono zenbakia. Mezua bidaltzea nahiago izan ezkero berriz 7-7-11 bidaldezakezue. Eta hitz bat besterik ez dizuegu eskatzen. Gorria edo urdina zuen ustez irabazle izango den pilotariaren gerrikoaren kolorea asmatzen baldin baduzue. Agian zuretzat asmatzen baldin baduzue, agian zuretzat izango dira gaurko 400 euroak. Eta pilotazaleak zain hemen, ja batzuk luze iritsita ere bai. Eta enaiz batere harritzen gainera, oinatze gauza glasai hartu ditu. Nik uste mentalizatuta etorri dela, alakoak gertazitezkela. Harreman ona dute, oinatzek eta Mikelek. Mikelek pilotaririk on, gehien ekin du gainera harreman ona, hori egia da. Eta oinatzek
zentratuta egon behar du eta etenaldiak berak nahi baino gehiago baldin badira, ba, bueno. Ez ozten saiatu eta lasai egon, horixe da egin behar duena. Hirugarren etenaldia oraintxe epaileak adierazi du. Bos minutu tardiko etenaldia. Dagoeneko bos minutu tardi pasatu dira. Atera du Oñatzek. Luzegia. Eta Mikel zer da, bila erdi errenka? Erdi kilu galagitizki behintzat. Erdi errenka. Etzegi partua bukautu motean. Gira mandu Bengoetxea. Barrua, barrua. Eutxi Bengoetxea. Goñi. Zerra baizki. Zerra marrondea oinatze. Arro, arro. Eskuinez. Zaldeza induz eta indartxu. Txokola deja barroa Bengoetxea. Gireki Mikelek. Arrapatu Oñatzek eta Mikel Egerdi errenka hankazpitik egin ditu aleginak eta beldur naiz Josanek arrazoi izango ote duen. Hondi partu asko gaitzen dut eta Bengoetxeak tanto luze jokatzea behartzen dik, guain ondo mugitu dik, goinik tanto ona jokatu dik, baina Bengoetxea defensan bikain egon dik, eta gero atzenen, aki hanketa moztu honen hor baldar gainea, nekatuta eta baldar. Postura horretan saiatu beharrik ez zuen, harinago mugitu izan balitz. Bana eta Bina joan dira. Arrezkero itantu esterik ez Goñik. Amar Bengoetxeak. Amar eta Biko partziala. Eta partida erabat hautsita. Jaso Mikelek. Eta Mikel gero eta maingu nabarmenagoa. Guztiz ezinean dabil. Bengoetxea seigarrena. Sakez egina bakarra du Mikelek baterez. Gurutzatua, eraman Goñik. Eta hor Bengoetxeak nik uste suerte uska bat ez. Suerte handia izan duela. Txaparen gainganean izan da, gero erabat erodien pilota. Thank you.
egitea zuen helburu bai, baina hain zehatz ere, aserre orain Mikel esku oiala harrika bota du lurrean eseri da, orduzue Fernando Bidarte eta atzean Marra Goñiren emaztea denak ere kopeta beltzez eta pena da, halako beteka da pilotalekuak eta ez du ezer ikusi orain arte Bengoetxeak ez du egin duena baino gehiago egin beharrik aixe irabazteko asko zere batere behartu gabe diardu batere behartu gabe eta Goñi berriz ba lehenbiziko tantoetan gauza politak erakutsi ditu abiadura handiagoan ibili du pilota bizpairu tanto ederki bukatu ere bai baina hasieratik presaka hasieratik gorputzez iraupenez oso justu eta 143 pilotaka da besterik ez 35 minututan eta dagoeneko lau etenaldi eskatuak Mikelek Hormabikoa Bengoetxea gainean eta Goñik ez zuen han arrastan joan da gure aurreko kamara eta zenbait argazkilari dauden inguru hartara Hormabikoa indarra hundiri gabea, baina efektu hundiarekin txaparen gain gainean izan da Horrein txikusiko duzu, Horrein guan mugitu da Baina era materik ez ala ere gaizki jo du 16-4 eta Jose uste diat deno bere txentsazio bere txua dugula tristura ikuskizun tristea ikusten aigatzi Mikel Goñin partetik bintzat Galtzen ari delako Galtzen Enmaten ari da nitsure Enmaten ari da nitsure gati gaizan Deia bi efektua datorkit burura Hau Hemen dik lehen Pasa ote garen Eraman Mikelek Bengoetxea Luzu luze ongi Eutxi, inatze Mikel Hormabikoa Eta tanto aldageletara sartu ez dakit sartuko ote den Mikel atean geratu da oraingoz Inigo Simon segartzeko medikua da berekin Ama zazpi eta lau hor begize harka Markagailuari begiratu dio
Eta ikusi du bengo etxeak amazazpi dituela, nik uste dut nahi aurukela orantxo bertan hogeita bi balitu. Behantzat da pelota zaletzat. Baldiko partez, tantoa Mikelentzat. Zazpitik amazazpira etorri da zuzenean Bengoetxea. Eta orain Mikelek ezker orman gaiztoa jarri du pilota, hor punpalaster jota gainera. Horren honetan suerteak Oronoztarrari lagundu dio, lehen Bengoetxeari bezala. Duzue Mikel Irigoien botilleroarekin. Eta bost partida honekin hasi da arratsaldea pilota zale ontzat, baina badakizue gaur arratsalde benetan interesgarria izango dugula pilota zaleok. Ondoren Markinara joko dugu, Dinakako munduko zesta punta txapelketa iritsi da azken egunera. Hirugarren eta laugarren postuak erabakitzen ariko dira une honetan. Partida horren bukaera ikusteko moduan izango zarete. Eta gero final handia, gaur egungo txapelduna galde batetik Goikoetxea eta Enbil, Andoni Arriaga eta Erik Irastortza bestetik. Zuzen zuzenean ikusi ahal izango duzue Markinako partida. Oinatzek zerrez askorik ez zuen sake horrek, eta arazorik gabe luze luze erantzun dio Mikelek. Eta da urrundik, eta Oinatzek benetan gaizki jo du. Berak ere erasora pasatu nahi izan du. Efektoa emateko asmotan zen hor, baina zerekin jo du, zuzenean lurrera erori zaio. Iritsi, ongi iritsi da, eta hor kontra erasoan dagoen pilotaririk arriskutsuenetako bat da Leitzar gaztea, baina oraingo honetan ikustazue zer gertatu zaion. Ni gustu bipa eta efektu gidutia lurrala, ez belaunera joan zaio, bere belaunera. Oso gaizki jade. Hor duzue Mikel Goñi. Sei eta amazortzi. Seian utzi zuen Goñik esain, gaur berak horren beste egin du. Baina
garaipenari usainik ere ez dio hartu. Azpi-azpi digatera du, eraman Bengoetxeak. Sake hona zen da. Hormabikoa, Goñi. Gantzoa, eraman. Txokora, Mozantxean. Eukera Moz. Ezkerrez indartxu bikaina bilinetan pilotak ala hori. Tantoa mentean hartu edu. Gero eskuinez luze luze, barruan ordea, tantoa edarra jokatu du. Eta Mikel Goñi jokoa badauka. Bai, jokoa badauka. Gai betikoa ikusten zaio, gai ikera gari eta eman daitezio pelotakin baina nik uste fizikoki oain dala laule bete, San Juanetan hemen berragerpera intzin eta burdun baino okerra ikusten, da asko ze fizikoki, eh? Oberain berren okerrea indik. Eta espabilatza da zaukek. Gai entzen atzerriz etxen de Leicester Vueltan. Tartxokoan omen du Mikele Garazoa. Ez da lipa hor Bali maue lesio txikin bat izan. Goi errez laizta sendatu guzaia. Gauz okerra hon bazauzke. Horri izkarrari eltzen zion. Eta ipur masailari ere bai. Bikaina Bengoetxearena. Bildu Oñatze, Hormabikoa, benetan dotorea. Benetan dotorea, eh? Bai, aurreko tantuare bikaina jogatu eta bai guare, bai, eta irizan dekera jokue, ikuste zaio, gaie ikuste zaio, nola ez ba, beti izan, beti irakutsi izan duik gaizkina jogatu nene, bai, gaie. Eo zine irabaztekoa, baina. Lehen goan aipatu genuen, Imanol Agirren aurka duela urte batzuk urte mordoskai jokatutako partida ura. Ikara zetorri ziren Mikel eta orduko botileroa, aita, Leontzio, partida laburra egin behar zutela esan ez. Sumatu genuen aita behin eta berriz. Eta asko gehiago zen, txikitu egin zuen, Agirre, Xetu, hogeita bi eta bi irabazi zuen. Baina pena ematen zuen, adin hartako mutila lan luzearen beldurrez hala ikustea, bera eta bere inguru guztia. Eta orain neguan ikusiko dugu, zenbateraino ja, benetan entrenamentuak eta neguko plangintza benetako hasten denean zenbaterainoko hobekuntza egiten duen Mikelek. Baina orain bertan fisikoki guk eta nik uste denok oso gaizki ikusten dugu. Eta orain errenka dihardu eta ez dakigu zenbaterainokoa izango den lesioa. Fisiko dugu, erresonantziak edo dena delakoak esango digu. Benetan larria den, ez den, zenba denbora beharko duen kantxetara itzultzeko. Hilabetea beharko dituen, datorren asteburuan berriz jokatzeko moduan izango den. Ikusiko dugu hori, hori ez da larria izango, baina beste gauza batzuk daude hemen zuzendu beharrekoak eta haiek denon begien bistan geratu dira Mikelek zaintiratu hori izan baino lehenago. Etxeak, nola baitera man Mikelek. Txokoan berriz ere ez du asmatu, Zabalera Mikelek.
Eraman Bengoetxeak. Ederki bukatu. Horreztu asmatu oinatzek. Bederatzi eta emeretzi. Pilota zaiera iritsi da. Gero Mikel Gesto barkatu. Eta gaur ere Mikelek egindakoak on aurkiak aurkitu eta bideo 8 bat prestatuko bagenu, hori esango genuke, postura bikainak, indarra, gaia eta joko ere bai. Baina gero bestelakoak era utziz gero. Eta gaur partidaren iraupena eta jokoarena konparatzen hasita ere, eta beste gauza batzu geratzen dira agerian. Tamalez, aipatzea beste erremediorik ez daukagun kontuak. Baina buka ezinak direnak. Oraintxe 50 minutu partidak, 214 pilotaka da. Jokoan 10 minutu. Eta berriz ere aldageletan da Mikel. Bihar izango da final 8 ondar partida. Bihar arratsaldean Tolosako Beotibar pilotalekuan ezkerren arteko leia. Alde batetik favorito handia, garbia, Ibs Alaberri xala, lekuindarra, lapurtarra. Bestetik berriz Alberto del Rey, Najerarra, Herrioxarra. Eta ja norgehiagoka horrekin erabakita geratuko dira heldu den astebukaerako partidak. Final laurdenetako partidak. Dagoeneko bi erabakita daude. Beste bi falta gaurko hau. Beste lesiorik, Bengoetxearen lesio larriagorik tartean ez dela ja erabakitzat eman liteke. Eta gero biharkoa geratuko zaigu. Eta gero ikusi egin beharko dugu enpresek zer erabakitzen duten. Asperi dagokio lehenbizi gustuko partida hautatzea eta hautua egina du dagoeneko. Gaur nork irabaziko zuen jakin aurretik ere egina zuen. Ostiral gauean Donostiako Atano hirugarrenean izango gaituzue. Zuzen zuzenean eskainiko dizuegu Abel Barriola eta gaurko irabazlearen arteko partida. Eta gero ikusiko dugu Asegartzek bigarrenik ze norgehiagoka aukeratzen duen. Eta gero Aspek zein uzten duen. Eten aldi denak agortu ditu dagoeneko Mikelek. Eta eskuineko ipurmasailari heltzen dio. Hori laburregia, 29:09. Baloñaz. Jokora Mikelek. Hogeita
hogeita bat eta bederatzi. Erortzen ari zela oso postura zailean edo eta txapara joan zaio. Oinatzen azken sakea txalo artean atera du Leitzarrak. Eraman Mikelek. Ireki. Oñatzek ezin. Amar eta hogeita bat. Amar tanto ezkero lotxari destela. Esan hori da. Ez ore handirik ere. Jaso bengoetxeak. Eta Mikelek hor, urrundik. Iñakua txapa pera hogeita bi eta hamar eskerrak eman dizkie Mikel Goñik. Gaur Eibarko astelena pilotalekua bete duten zalei. Zalen kesarik ez ezak egizan mintzak, hori egia duk. Nire etzeke eta harri juitena batzutan. Harri juitena ez edez batzutan. Eta partidu kaskara, xelebre ikusi du Mikel Goñik partidu behintzat. Eta bengotxeak txuku jokatzen daiko izan dik. Sakatu ez dikin Mikel Goñik gehi egin, baina errestatu ondo indik. Eta geho kantxan egon, defensan da ondo ondek eta luze-luze jokatu. Tanto gorra jokatza behartu hazi eta aldin behin aukera zuen motxen arrisko hundi gabe, motxen jokatu nahikoa izan dik partu du errez irabazteko, oita bitamar irabazteko. Beno, ba hemen dugu Oñaz Bengoetxea, gaurko irabazlea, zorionak Oñaz. Erikasko, Xavier. Beno, gaur ez daginik, zenbaterainoko kezkarekin etorri hotezaren, esain nola ibili zuen ikusita, pentsatzen dut, bueno, ba, gauzak hain garbi ere etzen dituela izango, baina taktikoki gauzak oso ongi egin dituzu eta nahikoa izan da aise irabazteko. Bai, bueno, kezka dena izaten da, ez? Partu importanteotan, ba, gaina, ba, Mikel Goñi bezalako klase baten kontra, ba, akezka beti, ez? Eta hundi gaina, ez? Baina, bueno, honi, basirati oso zentratu ondu naiz, nire partio indot, serio-serioa junez, banekin, ba, eskoat luzatzea komeniz iziela, eta dala izan du, ez? Asiran, ba, bendeja hundi hartu hot, berake, mine pixkoat hartu hanken eta nekatu pixkoat egin dane bai eta bueno, bigarren parten gehiu izan du naiz, azkeren kostazat ba, nire lehenbailehen bukatzeko akin askotan eta presaka, baina bueno, ja zita oso kontentu. Lehenbiziko tantoetan tira, pixka-pixkatxo bat, bueno, lehenbizikoetan pixka-pixkatxo bat eutsi dio, emaitzari, markagailuari, jokoari, baina zuk bazenekien etzen eukala beste munduko arriskurik hartu beharrik, eh? Eutsi eta altzenean pixka bat nahasi, baina neurrian arriskatuz. Bai, bera indarra hundien maten dion pilotari eta banekin basiratik ena tope hasiko zela eta asiran ba, aurra hundien man dio, baina nik aldoten bezala eutsi jo, eta bueno, gero nik ba, aixe hori jogatu dut pilotan eta bueno, ba, bentaja hartu dut eta azkenen ba, irabaztea lortu dut, azkenen min pixkoat hartu dut hor erori nahi zen baten, da lemailen bukatu nahi izan duot, eta, bueno, azkenen, ba, ongi irabazi duta kontentu. Orain, herritarraen aurkako partida. Abel Barriolaen aurka jokatuko duzu, lauterdiko txapelketa nagusiaren final aurrekoetan sartuko da irabazlea. Leitzaldetik pentsatzen dut jende uolde bat joango dela datorren ostiralean Donostiako atano hirugarrenera. Bueno, ez nekin non jogatu berra genuen esan diozu, ez? Ba, bueno, Ez dakit erabat ofizialki bai estatuta dagoen, baina hori da bintzat gure informazioa. Bai, bueno, gaurko partidu espeziala aldi mazen etzat, ba, urrengoa bainiken gehiago, ez? Abelen kontrai beharra izango naiz. Ba, lauterdiko espezialista haundinetako bat eta egi esan ikara harri jogatzen dut istantzin, ez? Eta, bueno, netzat, ba, partidu oso bere izanen da, eta, bueno, ba, bi partidukin
aurre aldu naiz eta bueno, lasai aiko naiz eta bueno, a ber apuratan jartzeten. Bueno, udan elkarrekin bi torneotan jokatu, biak irabazi, sekulako erakustaldiak eginez gainera, oraingo honetan aurkari izango duzu eta lehen maila handia erakutsi izan duzue elkarrekin jokatuz, bietako batek irabazi beharko du. Bai, dudik ezin, ez? Bitako batek irabazi beharko du eta bueno, espero dut partidu bat atatzea guretzako, jendentzat eta bueno, benak irabaztala, ez? Eskerrik asko, baina.